Santxoko Eskola Publikua Lekitxon kokatuta dago. Eskolan 550 ikasle dagoz, eta familiak izango dira, 400tik gora familia. Sensibilizazio berezia egonda beti hezkidetzarekiko. Azken urteetan, berriz, komunitate osoa inplikatzen duen proiektu baten inguruan ari gara lanean. Hain zuzen ere, hezkidetza eta genero indarkeria prebenitzeko proiektua. Proiektuaren helburuak honako hauek dira. Sexuagaz lotutako estereotipoak eta jarrera matxistak gainditzea. Beste alde batetik, genero indarkeria prebenitu eta aniztasun sexuala bultzatu. Eta azkenez, emakumeen jakitxuria bera kurrikulunean txertatu. Eta honetarako, sortu ditugu batzorde mistoak. Gure zeregina batzorde horretan da proiektu hau aurrera eramatea. Eta hori bultzatzeko, hor gaude lanean, zenideok, begiraleak, irakasleak eta umeak. Eguerdietan, jantokiko begiraleak bakearen kultura eta kulturaren bakeen proiektua eramaten dugu. Eta umeekin jolas kooperatiboak egiten ditugu. Eskolako espazioen erabilera zuzenagoa edo justuagoa egiteko, jolas orduan patioa gune desberdinetan banatuta daukagu. Gune baten ezin da baloirik erabili. Aldeku horretan bestera bateko materiala eskaintzen da, ustaiak, hankapaloak. Gainera, ja badaramatzagu bi urte, baloigabeko eguna egiten dugula ostiraletan. Patioan da ona okupaten gehien beti da baloia. Da, kendu nahi da beda, nintzako neskape euren iritzi zaukidea da. Espresan bidabe zer nahi da beneurape bai. Ikasleen foroak lotura zuzena dauko tutoretza saioarekin. Lehen hezkuntza osoan lantzen da, lehenengo mailatik hasita, seigarren mailaraino. Ikasleak parte hartzen dabe bertan eta 15ero batzen gara. Eta bertan tratatzen dugu zen gaiak dira arauen austeak eta beraiek ekartzen dituzten problema desberdinak. Pentsatzen dugu arauak, patizokuak eta gauzak da gero elkar bizitzako foruak inda elkarrizketak segitzen dugu gure geletako asanbladetan eta tutoretan. Formakuntza ezinbestekoa da. Aurten hitzaldiak izan ditugu komunitateko parteide guztientzat eta baita ere testo esanguratsuen inguruan tertulia pedagogikoak egin ditugu. Horrez gain, ikasleekin bideo bereziak ikusten ditugu, horma irudiak egin, eskulanak. Niretzako garrantzitsua da, ze dano gara bardinak eta danok daukauz deretxo bardinak. Niretzako eskidetza garrantzitsua da bestela umiak eta estira ondo portako eta nagusia garinean gauzak ez duz ondo ingo. Nik uste dut eskietza lantzia garrantzitsua dela, ze ikusten dut ondiko neskak eta mutia desberdin du eitzen garila. Nesken eta mutien artean berdintasun falta da, asko dago, da espero mesu honeaz gitzienez berdintasuna gehiago lantzia. Oso posi gaude, egiten ari garen lanarekin, ikusten dugu jentia ilusioarekin ari dala eta horrela jarraitzeko asmoa daukagu.